oneritzia nahi zuen, orain eman diote. Erne, une batetik bestera abiatuko dira eta badoaz, abiatu dira. Lehen kaletik, hurbilen ikusten duzuen kaletik Tiran, bigarrenetik Meira, hirugarrenetik Arkote, laugarrenetik Kaiku, sufrimendurik handiena. Pentsa daiteke, erdik aldetik doazen ontzientzat, eta espreski behar bada bigarren kaletik doan Meirarentzat, Baserri. Bai, horre norabidea aldatu egin behar du, hori, korrenteak, mareak, harrapatu nahian, eta azken finean, norabide aldatu daiteke azken luzean, baina gainekoetan, naiz eta albo eta jun, gero zure boiara, zure ziaboga, zure kaletik eman behar duzu, eta asko desbideratzen bazea, metroak ere gehitu egiten dira, eta azkenean norabidea jatorra harrapatu behar, horre arazoak hor daude erdiko kale horietatik, ikusten da irudia orain, goitiko edo hartu ezkio denak albota, eta bigarren kalekoa gehiegi baztertu gabe horre erdipareko puntu hori harrapatu nahian, eta hirugarren da laugarrena, hori uretako epailea zodiaka, binaka tartean sartuta, Bueno, Tiranen tripulazioa aztertu dugu, eta gaurko honetan Tirani dagokionez 6 aldaketa, 5 arraunlari eta patroia. Eta normala da, Galiziatik onantza etorri eta antzeko mailan diren arraunlari guztiak leian jartzea. Aldala bintzat hori izaten da prestatzaileen helburua. Eta Jose Ferral Meirakoen prestatzaileak gaur aldaketak egin ditu baita ere, patroia eta 3 arraunlari. Gaur patroilanetan Vicente Casqueiro da, eta 3 arraunlari ere zartu ditu. Alejandro Costa, Pablo Fernández eta Iago Otero. Gaur lanean ari dira Meirakoen ontzian. Eta momentuz Kaiku estropadaren buruan dugu, Tiran 2 segundora, Arkote 3 segundora eta Meira 4 segundoko atzerapenarekin. Estropada buruan Kaiku beraz. Hemen dira Arkotekoak, Arkotek aldaketa bakarra, Iker Perez zartu da, Julen Ramirezen ordez, eta hortxe dira Arkotekoak. Kaiku buruan 2 segundora Tiran, 3 segundora Arkote eta 4 segundora Meira. Eta noski Kaiku arraun elkartekoek gaur arraun elkarteak antolatutako estropada izanik badu erronka berezia. Gaur maila txukunean aritzea dute, helburua zalantzarik gabe. Zaleen aurrean esteineko aldiz dugulako bizkaitarra handia, San Miguel ligan eta atzo ez zirelako jardun nahi bezain ongi. Kaikuk segundo bat Tirani, estropaderemoaren 2 ertzetatik doaz eta hori ere kontutan hartzekoa, Arkote 3 segundora eta 5 segundora Meira. Eta hor dira, Jose Luis Kortaren gizonak, gaurko honetan 5 aldaketa egin ditu Jose Luis Kortak. Mario Arranz eta Vitor Llorente sartu ditu, ospe handiko arraunlariak, Federico Steindel ere bai, eta bi hankekoak aldatu ditu, Iker Pascual, Istriborretik eta Leandro Salbaño, Astillerotik fitxatutako gizona, hau horretik, beraz, aldaketak bai. Entzuten duzu azpitik, Asier Zurinaga. Segundo bat, 2 segundo Kaiku Tirani, Arkotere ongi orain, hasiera honetan eusten 2 segundora eta Meira gehiago sufritzen 5 segundoko atzerapenarekin Baserri. Bai, Meira hori bigarren kale hori esan dugu, kale itxarrenetakoa dela, eta orain hori, naizta lehenengo kalea eruntze pixka bat egin, gero bere ziaboga egiteko bere boiara jun behar du, bere kalea, eta hor metroa gortaz, gehiegi baztertu gabere, ia leku txarrenetik lanean ari da bigarren kale horretatik Meira, eta ikusten da Kaiku lan polite egiten nahi dela 4. kale horretatik, eta lehenengotik Tiran, bilek aurretik, bilek lehorrako pareta horren ondoko norabide horretatik, Badoaz, oso hurbil 45 metrora dituzte, balizak hortxe dira, bere alaziko dira maniobra egiten. Pantailaren goikaldetik Kaikutarrak lehen tokian, eta bekaldean Tiran bigarren. Kaikurentzat 4 eta 34. 3 segundo gehiago Tiranentzat, Arkote 4 eta Meira 7 segundora. 4:34, hori da
lehen erreferentzia, Kaikuk markaturikoa, 48 pantailetan eunenekoak baztertuta, ia parean Tiran eta Arkoterentzat eta horrela utziko dugu, eta 4:41 Meirarentzat. Eta oso garrantzitsua da, hemen puntu dantza hori, adibidez, psikologikoki Arkoterentzat balio ikaragarria izango luke, gauzak orain doazen bezala gutxienez, gaur Meiraren aurretik bukatzea eta zelkapenean parean izatea, azkenak izan beharrean parean izatea. Ba, dudarik gabe izango litzak, aukera ez, pasatzezkio bi postu aurreatu berko lioke, hortaz txanda honetan bigarren egitea lortu, agian hori zaila luke, Tiran ikusita oraingoz lan polite egiten nahi dela, nahiz eta denbora berdin eman orain, nik dute Arkotek lehenengo ziabogo honetan zertxo bat Tiran baino aurrexiotik atera dela, tosta bat edo, orain ikusten nahi errepikapena, oso ziabogon eman dute 3. kale horretatik, eta horrei eustea lortuko baluteke, atzetik ustea oso garrantzitsu izango litzake ez. Argi dago orain, grafiko honetan ikusten dugu nondik datozen ontziak, korrontean nondik indar hartzen duen, jakina patroiak oso argia dira, entrenatzaileak ere hor dituzte laguntzeko, arraunlariek guztie somatzen dute hori, eta ontzian nondi datozen ikusita, azkar antzematen da hori. Kaiku, errenta hartzen 6 segundo Tirani, 7 Arkoteri, 9 Meirari, eta gogo biziz Kaikutarrak, 2 ontziko tarte hartuta, estropada txukuna egiteko asmoarekin gaurko honetan. Eta aprobetxatu, hori ez, kale hona dutela, eta aurretik txanda honetan jarri diela, buru belarri, illa txanda honari kasoik egin gabe datosten txandari begira, ez, aukera hona dutela, atzo 10. Zerkatu ziren, eta hortik ies egiteko gaur agian beste txandako kale txartxio bat tokatu zaio itako matei paso egiteko asmo horretan, harta punto batzuk beren alde eta gora egiteko zailkapenean, ez? Hor da beraz referentzia, buruan Kaiku 5 segundora Tiran, 7 segundora Arkote, 9 Meira, eta lehen protagonista, Galiziako ordezkari bat, Joan Alegorbururekin dugu aurrera. Julio Otero da gurekin, San Bartolomeuko ordezkaria. Buenos días, Julio, debutáis en la Liga, un comienzo difícil, ayer 11º y hoy sufriendo, el 4º puesto de momento. Sí, hombre, esperábamos un poquito más de fuerza, pero bueno, los nervios del debut, yo creo que el equipo está más o menos preparado, no para ganar la Liga, por supuesto, pero bueno, para estar ahí, más o menos mantenernos un poco. ¿Os habéis encontrado con una Liga quizás más competitiva de lo que esperabais o qué dicen los chavales? Hombre, ya teníamos más o menos idea de lo que iba a ser. Ellos, la mayoría de ellos nunca participaron en esta liga, hay 2 o 3 que sí ya estuvieron en esta liga, saben más o menos lo que es, pero el resto es nuevo, o sea, es gente que nunca participó y bueno, ahí estamos, con toda la ilusión del mundo. Esto no ha hecho nada más que comenzar, pero me imagino que de momento al menos eludir ese último puesto que sería descenso directo, ¿verdad? Sí, para nosotros sí, e incluso sí podemos evitar el playoff de ascenso, a ver qué pasa. Vamos con mucha ilusión, pero claro, ahora hay que poner fuerzas también y a ver qué. Depende de ellos, todo depende de ellos. Son nuevos, yo creo que se tienen que mentalizar de que esto es otra cosa, que no es la Liga Gallega, que bueno, ahí estábamos bastante preparados, pero bueno, aquí es distinto. Mucha suerte, gracias. Vale, gracias. Estropada latza Arkote eta Meiraren artean, aurretik Kaiku 6 segundora Tiran, eta orain norabidea zuzendu beharrean dira, batzuk lehen balizaren bila, beste batzuk laugarrengoaren bila, Kaiku kala ere hortxe du errenta, Tirani 7, Arkoteri 9, 10 segundo, Meirari. Kosta egiten zaio, tarte gehiago sartzen Kaikuri, ia luzeo guzi-guzia, hortxe 5 segundo aldeakin, eta besteak ere lehiak horrera, Arkote, Meira Arkote ere borroka estu-estuan, eta Kaiku ez ezin beste hiruaken ikustu dute ia batea, Hementxe dira, zestaokoak lan erditan maniobra egiten, bigarren ziaboga egiten ari dira, errenta bikainarekin eta beste 3 ontzien artean diferentzia txikia da. 9 eta 30 Kaikutarrentzat denbora. Tiran eta gero oso parean Meira eta Arkote. Eta esan beharko dugu Arkotek Meiraren aurretik zuen abantaila txiki hori.